Eta B kategoriarekin jarriko gara, eta orain bai, Maitane zure txanda, beste epaimaikidea, txalo bero bat berarentzat. Zuri ere galdera egingo dizut, erresa izan alda, aukeratzen edo ez da. Sekula, pentsatzet. Lan onak iritsiko dia zuen eskuetara eta. Hoi da, ezin aukeratu. Ba, ala izan deila beti, jarraitu dezala. Ederki ba, bertxotan hasiko gara. Bertxotan hasten zaten. Bigarren saria, B kategorian, Katialin Zurutuza Eskisabel, aurrera begira. Zorionak, Katialin. Eta mikrofonoa behar alduzu. Katxiz. Eta lehenengo saria bertxotan, Izadi Furundarena Agirre, gorputza maitatu ezinik. Izadi, izu bai ez? Ene, alako bertxo politiak eta. Zuentzako gorde nahi dituzue. Ene. Olerkia. Hemen B kategorian olerkia daukagu poesia, bai? Opilaren gaineko arrautza. Nor hausartu den olerkia egitera, poesia egitera. Eta ea nor hausartzen den, mikrofon hori bizi pixkat ematera, Aipamen saria, June Gorostiza Sanz, zuaitzean ostoa. Zorionak June, mikro erabili nahi? Bai, ez da? Ene. Eta olerkian bigarren aipamen saria, Maili Telleria Aldaz, bakardadearen oihua. Maili, olerkia konpartituko duzu gurekin? Ai ama, txalo bero bat. Bigarren saria, nik badut itxaropena, kantatuko duela edo irakurriko duela behintzat. Laida Paolaza Perez, itxaropena izeneko olerkiarekin. Bigarren saria. Eta errezitatuko diguzu olerkia? Itxaropenarekin geldituko ga? Josos! Txalo bero bat. Eta hemen beste bat, kirola egingo duena gaur. Katialin Zurutuza Eskisabel, lehenengo saria, lorategia. Bidea ikasita ja, estenatokirako. Noski baietz, mikro hori martxan jarriko deu. Haupa, Katialin. Erdiko zatitxoa. Horrelakoa dut nik lorategia. Herriko begirune, lur usteletan eraik. Baina ernaltzen jarraitzen du, ahalbidean, galbidean. Zu alboan izan gabe. Zuretzako diren arrosak piztuz, nahiago dituzu pagoak edo hori zenion behintzat. Baina hauek ezin besoak zabaldu amildegi ertzetan, larrosekin konforma zaitez. Zoragarria, Katialin, eskerrik asko, txalo bero bat. Ederki ba, B kategoriako prosarekin hasiko gara, 3 aipamen sari. Maili Azurmendi Mendizabal, arriskuzko gordelekua. Wow. Zorionak, Maili. Eskerrik asko. Bigarren aipamen saria, ez omen datorri, Jone Perez Sanz. Norbaitea jasoko du, saria, egunerokoa, bai? Venga. Haupa, neskak, zuek bidea badakizu eta. Txalo bero bat.
Mila esker, ze lagun honak Jonek. Eskerrik asko. Eta 3. aipamen saria, Helene Urbizu Errezola. 2. aukerak, txalo bero bat. Eskerrik asko. Eta hasiko gara 3. sariarekin, B kategorian, prosa. Guau, gogorra hau, Esklaboaren zorigaitza, Beñat Barriola Saez. 3. saria, txalo bero bat. Gogorra behar du, ezta? Ipuin horrek edo, bai? Irakurriko dugu. 2. saria, ez da etorri, baino baditu lagun honak. Aier Tarsuaga Landeta, eta bere ordez, Helene eta Mai igoko dira saria jasotzera. Txalo bero bat bere egintzat. Hauek ere bidea ikasita, bai? Eskerrik asko neskak. Eta lehenengo saria prosan, B kategorian, Aiora Urteaga Jauregi, nire bizitzako lasterketa. Zorionak, Aiora. Bai, zatitxo bat irakurriko diguzu edo dana guztia, osondo. Nire helburua bete dudan arren, beldur naiz. Inork ez dit urrezko dominarik eman, ez didate beso zabalik hartu. Ez dute nire esfortzua zoriondu. Eginiko lan guztiari ez diot zentzu gehiegi bidaltzen. Baina begiak isten ditut, arnasa hartuz eta nire bihotzaren taupadak sentituz. Olatuek kontinente berrira bultzatzen daute, gonbidapen moduko bat eginez. Eguzkiaren printzen goxotasuna sentituz, begiak iriki eta aurrera begiratzen dut. Jada ez da helmuga bat, ikusten, itxaropena baizik, eta badakit ematen dudan urratxo bakoitzak, taupada bakoitzak, etorkizun bat eraikiko dutela. Hau ez delako nire bizitzako lasterketa, nire bizitza delako. Wow. Zoragarria ezta? Ederra benetan, eskerrik asko.